Kaixo, ongi etorri Joko Onara, 3. denboraldia da hau, eta ardoa bezala, mejoratzen, hola izaten da beti, Hementxe dekorazio berriarekin gaude gainera, oso dekorazio polita, ez dakit EITB podcasten zauden edo Spotify, baina sartu Gaztaren YouTubera eta ikusi mesedez gure aurtengo dekorazioa oso polita dalako, Joko Onargiekin eta Chester Sofekin. Eta ardoa bezala mejoratzen gure neskak, Loren Ekanebiela beitia. Painoa. Hola, Salvador. Gaur gainera, lekuz aldatuta eta pixka despistatuta nahu, ez nahu oituta zu hemen eukitzera, hola, Lore, ikusten? Azkenian txartu esan dut. Eta hola, atzema duz, neskak, ondo? Ondo, bai. Zuaz beti ondo? Bai, ez da, hartua bezala. Ba. Beti ondo. Eta, gaurkoan nik ez daukete gai honekin lan harreman oso estua. Kirolari buruz hitz egingo dugu, baina zuek kirolariak izan dako azarete, edo ez dakitzelan esan, kirolari Aspaldi. Bai, bantxe komentatu dugu titularra da, Loren Ekaneren Googleeko 3. horria dala, Loren Ekane Bilela Beitia zentrokampista. Googleen sartezkero, Loren Ekane Bilela Beitia zentrokampista. Aupatletik.com. Aupatletik.com, bai, eski lehen sartu gara, Loren Ekane mindugu Googleen eta hori agertzen da. Musikaria zara, baina kirolaria ere, bai. Ba, imiten dugu, ja colgo las botas. Hori izan. Ja colgo las botas. Kirolari buruz hitz egingo dugu, eta gaurko kirolaz aditua dan, eta kirolari buruz asko dakien emakume bat ekarriko dugu hori bai. Kareta eta bagatoz. Joko Ona. Ainhoa Vitoria, Olat Salvador, eta Loren Ekane Bilela Beitia. Kirolariak sariezuek, hola esango dugu, titularro ezela. Ni izan nintzen. Bai, futbol jokalariak izan zinatelako. Igual, batek ez da entzun, lehen da biziko Joko Ona kapituluak, baina orduen kontatu zinuten, bai. Futbol jokalariak izan dakoak zuek. Bai. Ointxe ze harreman dozuek kirolakin? Gureko naukena baino harreman gitxi hau. Pixka distantziatuta. Topatu nahian. Bai, topatu nahian. Bai, ni hasi naiz pixkat bai. Vale. Baina kostatzen nahi zait. Eta ikusi? Errexago neretzako ikusi nik ez. Ikusi batzuten. Batzuten, bai. Edo futbola, edo pelotea. Bera. Bai. Eta errexago izaten zinun olatzen mosten dutzutela. Errexago ite zait igual, gehatzea lagun batzuekin eta jokatzea futbol partidu bat, ni bakarrik jutea norabait baino, ni bakarrik borondate gutxi eukitzen dut. Ez da errexa hori egia da, Batek presionatzen bazaitu, igual bai, baina bestela zailagoa da. Bai. Kiroletan ikusgarria da, gure gaurko gonbidatua, gure emakumea, erreferentea da harri jasotzaile bezala, herri kiroletan, eta, gainera, dana irakurriko dut, ze gauza asko dauzke, Harri jasotzailea da, aiskolaria ere bai, 2021 bateko Euskal Herriko pentalatoria txapelketako irabazlea, lehendabiziko irabazlea bera, 2022ko Euskal Herriko pentatloia txapelketako finalista be bai, bere ez izena zelai 3. eta garrantzitsuena. 2022ko Maiabiko festetako pregoilaria izan zan. Eta hori ere garrantzitsua da. Zuekin, Karmele gizazola. Karmele. Hori begarrantzitsua, ez da? Zuretzako hori izango zan. Hori izteko, zeinek ez, eskertzen da. Batematako hor da bizena. Hori da. Karmele, historia egin dozu, emakumezkoen lehen banakako pentatloia irabazi dozulako, erreferentea zara, eredua zara, batzuntzako, hola ikusta oso zure burua? Ezken hitzako hitza hundixe di horrek, erreferente, ez dakit, bagabiz horretan, txapelketa asko oin gabiz egin, igual egixe da lehengo aldizen dienetan, bai urten gaielagu, orduan beste batzuk eukidabe zein ikusi. Guk euki ez gendun ez da, baina, erreferente egon ziren aurretik, beste neska batzuk harri jasotzen, oso undebilizienak, kriston maila erakutzi benak, gaur egun plazan maila hori ez dauena, baina horrek ez da esan gure, guk gure lana ezin dugun ikin ez da. Osa neska batek izin da benik harri jaso aldau, pues igual ez 120 kilo, baina segaitik ez 80, 70, 40 kilo. Bakoitzak alda bena. Hori da. Baina, ateak irekitzeko aukera eman duzu igual ikusgarretasun hori, ez da? Gaztiek, neska gaztiek ikusteko posible da. Hori da, pentatoloia adibidez ez. Guretzako lehenak urtin jokatu zan lehenengo aldiz, baina pentatoloia ez da oingo kontu bat, nire itak bere sasoin jokatute duke pentatoloia, oso oindala, berra egiten, oindala 30 urte igual. Ostra, eta neskena 2008 batien. Eta gizona gabiz ikusten aizkoran, toda la vida. Eta neskak 2018 jokatu zan lehenengo txapelketie. Ostra, nik lehengo txapelketa bat jokatu nabana ingudie jasotzen lehengo izan 2014. Eta mutiena zauen ja, aspaldetxik, orduan,
enbidien txapelketa batzu die, ez? Ba, igual hasiera baten ez zu kriston maila hori, baina bueno, apurka. Ez, aurten lehenak urtin irabazen pentatuloi, aurten ez da posible izan, eta bai, neska barri baten ere arrutik irabazi dau, ez da torkixo etxetik zaletasun hori, herrikirolerakiko zaletasun hori, baina behitu kapasa izan da. Kapasa izan da pentatuloi irabazteko, Euskal Herriko eskola txapelketi irabazteko, eta besta hainbat torneo be bai. Orduan ba, bueno, osa, edo zeinekin aldaben kirol badala, emoten du pixka eta arrotza, emoten du familiatik etorri biherreko zera badala, eta ez da holan. Osa, para nada, eta gaur egun hasi dien neska askok, ez teuki etxien inor edo. Osa, da, nahi da bielako eta guztau jakuelako. Ez que nik uste dut, hemen jokonen asko zaten dugun gauze bat, referente falta, eta referente falta horrek be igual horregaitik izan dara, ez da? Eta oin zuok ikusitxe asko, gazte asko igual animako erraza bada, ostran, ama, bitu hori bada, lehenguen justo zapatuen, larun bata, bazkaltzen, eta albuen andrak izan batzun neuk esan ez, eta ez hausten, alabi tolosaldien edo hasi diela herrikirolak edo lantzen. Eta herrikiroletan 18 modalidade dauz. Beti zentratzagarri jasotzen da eskola, baina 18 dauz. Eta modalidade danak pixkat, proba bizitu ezela, eta beste, eta alabaik esatzela, ama, nik harri jasotzen edo, eta amak esatzela ez da, bueno, harri jasotzen ez, esan otzen, behitu, pioa postena, zenin nire sasoien nintzen kapasa izen esateko nik nahiot. Osa, ez hauen eskarik edo, izan ape, bi iruzien eta zango osa, eta arrotza, eta aita saiatu zan niri, erakusten txikile, baina, klaro, nik nien horrik ikusten. Osa, nik zela esango notzen aitai, ez, zan, ez. Ez, eta ikustera be, aitak beti inbitatzen nebie. Bai. Karo, guazen apustu ikustera, guazen ez dakiz zer da. Karo, nik zela esango notzen niri ikusatze jatala. Zan, pixkat gizonen mundu hori ez da, gero konturatu zen arte, ostra, eskalabik afizino gixeak ezen mi paino. Ostra, eta hor da torkan bixu ez, orduan lehenguen andrak izan horrek entzuten junien zena, ostra, zuen alabik apasa izen da esateko, ama, nik nahi txapelketori ikustera jun, ama, nik nahi dara jasotzen egin. Horrek niri bete hau. Eta zuri esan duzu, ez dakit, torri jatzun neskaren bat, gaztaren bat, eta nik nahi dut, nola hain, nola hasi. Hori da, zelan hasi, ez da erreza, porque ez da gimnasio batera soi ez pagatu zure kuoti eta jazta. Osa, gukure entrenadori ez dut ordaintzen. Osa, dinon, nire itangena edo, gure etxera datorrenak ez da ordainduko. Bere denpori dedikatzotzu, klaro, entrenamentu bainoz di igual. Bintzeko saspiretan, sortziretan, ez, segun zeinek ez duko gogori, pez, ordu horretan, edo, ez da bez erreza. Osa, ez da, gero egixe da, badau esela harri jasotzeko eskola batzuk, eta horra bideratzen da jente asko, bai. Bai. Herrikirolak, zela ikuste duzue, gizonen mundutzat hartzen duzue, publikoki edo, zuek publikoa zariela edo kanpotik ikusitza, zelan ikuste duzue herrikirolak? Gero zuri galdetuko zuz, Carmele. Gizonena, total, nik kirola orokorrean gizonena ikuste dut, eta herrikiroletan askoz be gia falta da, ezta? Beste kirol batzutan, gaur egun emakume gehiago ikusten da, eta herrikirolak ondino atzerau ikuste dut, eta afizioa be bai jenteri galdetzen dutzesunean, pelotari baten izena esatea, edo ez dakin hori eskolari baten izena, mutil baten izena imongotzue. Nik lehenengo izena ikesiotena Carmelena da, bai, eske, karo, lehenengo pentatroia 2008 batean izen da. Osea, ontxe hasi gara emakumeak ikusten mundu honetan. Bai, Yolanda. Nik ere antzeko. Azkenean, hori hasieratik, ni hori txikitan ere futbolzalea eta izan nintzen, eta ez neukan emakume referenterik hortan. Gero beranduago atera zuten emakumezkoen erreala, ezakit programotan kontatu nun hori. Bai, igual, bai. Ezakit, badirudi txikitan esan niela, onditan izango nintzala realeko jokalaria, gurasoei. Eta sentziaten erreala baneskena etzegola. Eta orduan esan, nik manifestazio bat ingoet eta sortuko dut. Eta gero, hori, nahiko ezakitzen bat urte ditu, baina nahiko gaztetxoa izango nintzen, 14 urtekin edo hasi nintzen futbol 11, eta nire lehengo partidua ligakoa izan zen Realaren aurka harta sartu ziguten kriston golea da, eta ni ez nindunteten fitxatu Realerako, baina behintzat ezagutu dut, eta gertutikan sorkuntza hori. Orduan ja, herrikirolen munduan ja ez dut imaginatu nahi. Osea, oa indikan gehiago egongo da egiteko. Eta guazinean futbolean,
onio bebasan, eta bueno, gaur egun beba da, neskatuak futbolean olgetea, bueno, tipiko lehen entzuten zango gazta ginenan, marimatxo, edo lako gauzek ez da, ze mutien gauzek iten zabiz. Edo, bai edo bai, lesbiana izen berzara gizonen kirol baten biteko. Olako gauzek entzun duguz, eta gero, olgetan zauzela, partidu beto orgetan zauzela, publikotik edo entzun behar dire gauzek, arbitro neskak beba dauz, eta entzun behar direz pilo bat insulto matxistak direna. Eta hori futbolean urte asko daro guzela emakumek sartunde. Hori eta arbitro matxistak gukere eukitugun. Bai. Eta klubean jende matxista egoten da, ere bai, zure klubaren barruan, orduan jartze izkizute emakume taldeari baldintza okerrenak, guaintzat hori sufritu genuen. Bai. Dutxetan urrotza, gauzaiek pasatitzezkigun guri. Hori supertipikoa da, gure taletan bai, eta mutilleri partiduko erropea garbitzuten zien, uketzera duten gendun, aldagela sarra guretzako, eta komunik ziren... Botatzera zijoazen baloiak, eta hola matezkiguten guri. Parrez esaten, pixka fuertea da, baina hola zen. Komunek ziren zulo bat, eta barriek ja ziren retrete bat. Eta jolin, guk hileroko dekogula hilabetero eta jolin, eta mutiek etxize zutunik iten dere, milo zuzuloa mutileri, neskantzako ziren, karo, talde bat baino zinen. Orduen aldagela sarra beha guretzako, taulako guzek askotan pasaiakoz. Nik esan biot olako ikesetxe, alde horretan. Ez da, askotan igual imaginau, ez dakite, 10 mutil eta 3 neska. Taldagelak bisentzako bardino, jo ba, hori bezez giza, oza, dinot, 10 da, ozta, guiru bakarra. Claro, ez da erresa. Eta publikoa nahiko gizon asko, bai, igual emakumeako inazi, bai, nik uste da. Aldaketa hori ikusi duzu. Osa, egizat, danoi gustatzen jako, osa, niri txikiten gustatzen jatan moduen, osa, Andrasko asko dauz gustatzen jakuenak, eta askotan esatezku, nik ikuste zaitut ez dakiz zer, eta tortzen di bai plazara. Bai, nik bait zango nauke, Osa, egize da bai, gizonek igual proportzionun gexa diela, baina emakume bai badau esela, bai. Eta bai izen dabe bai, familien ikusten joateko ekitaldi moduen ez da askotan. Segun zelan plantatuzun bai, Osa, danetik daue bai. Eta herriko jaietan eta holan behiten direz Bai, txapelketak ez da. normalin herriko jaiztan zaudia oso beti aukitzogu azkenien hori da momentu danien di jaixek eta aprobetsatzen da bai, txapelketak egiteko, erakustaldexek egiteko edo zein jai, bai. Eta apostu asko egoten dira tarteko? Zelan? Apostu asko egoten dira tarteko? Emakumiena bakarrain da. Eta gizonen aurtien 2 edo ingo die, más o menos. Getxua igual. Segun epokape bai, edo segun zein dauen dispuesto be bai. Baina emakumiena bakarrain da. Ez galetingo neuken edo ez, Eta non anuntzeten dire olako txapelketak ze? Oindala gitxi, pasan astebunen izen da edo arteraukoan? Mungian. Mungin izen da? Bai. Eta bakizu no zentera nintzen? Indagero. Bai, indagero, ETV baten ikusten nagoela eta laburpena mon zeurien. Eta laburpena ikusi nagoen. Plazan, eta benten erin nagoen ian entzuten dan, dinot zentzuten jo ningo nas ikusten. Zan entzuten dinot, hau laburpen bata. Bai. Normalin kartelak eta beti pintzaitu gero egixe da bai, zuk sare sozialetan zure interesetza jatzuran gauza jarraitzen zuzela, oza, ez dala... Ez zela gertuten. Ez, hori da. Eta gero guztot errexin da normalin pintzaituela kartelak eta bai, edo inguruko aldizkarin baten eta beti pintzen da, ez? Guk astekarixan boto jasotzogu eta bertan ipintzen dago astien zer dauen inguruko Durangaldeko errexetan, orduan. Beraz, momentu ona da, asteko herrikiroletan eskabatentzat, nola ikustezu, bai? Nik bait, zango nuke, gainera esatuten moduen 18 modalidade dauz, orduan, espajatu gustatzen bat besti egiko aukeri dukezu bai. Osa, zentratza gauri askotan aizkoran darri jasotzie. Eta ez, sokatiran edo ingudi edo errezau, ez? Osa, badauz beste modalidade batzupe bai. Alanda bezuri kostau jatzun ez datia, harri jasotzaia sinela. Eta ondio kostatzen jata, Ondio kostatzen jatzu? Bai. Osa, bai pintzot aizkori edo arrixe, momentu honetan arrixe, osa, harri jasotzaien azela esango zutarina, baina gustorua jutena aizkorako entrenamentu batera. Zer harri jasotzezu gogorra jata. Kontu eda gaur egun datosan emakumi baino, esperientziak isa duketela, orduan, igual eskatak kostatzen hainbeste. Osa, ja horretik indutelako moduen, edo horretik entrenoten nagoelako. Baina, osa, gustora jun, aizkorara jun gonitzak adibidez. Osa, gustora juten hango zera batera. Eta aizkolari, beste hartu. Ez, ondino teknikamente, nahiz da bizkaiko txapeldunena zen, aizkoran. Hori da. Hori da, ez dugu esan, Hori honak. Kosta hori jata, ez dakit, ararri jasotzen harripioa dauz. Hau da, bertzolarixe zein da, bertzoa deien dakixen aia bertzolarixe da. Ez dakit, barri jasotzen nik adibidez harri rektangular bat ez dakit jasotzen. Orduan,
badekot hori... Baina hori ez da autoexigentzia maia Izeleike, osea, ez nabil esaten ez. Gizonek badute igual... Hori ez dakitena, ez. Ja pentsaperketaten parte hartute edo ja, ez? Yo soy levantador, yo soy... Nik zalantza hori duket. Teknikamente be asko kosto jatalako ikestie, pues hori motie... Guri begueleko ez da jako autodefinitzia musikari moduen, esken parri Behaik belakorekin ibiliziala estatuatuetan biran eta hegazkinean piñu hartzutenean paper batean behain lana. Eta lore gadetzula, eta nik ze jarriko. Ja, zen ningot. Eta karo, eta gero esan, bai, mini musizian, ja, profesion musiko, bai, karo. Kostoriaten, eta hori egon ginenan jiran, oza, urteak ja, belako gaze ibilite. Eta gaur egun izaten bajisten azela, bai, akostaiate esatea. Ba, nik uste dut nahiko antzekoa da. Horretxaik izotoza askotan, ez? Ba, errekirolari ipini. Eta gero justo Euskadi Irratitik bai deitut ez dakiz da Carmela, azken altzen ez agertu aizkoran dauta best, eta segaitik ezagune xerpako txapelketara, eta ez, bueno, Bizkaiko harri jasotze txapelketi eukiot. Ordu lehentasun moduen, bai dauketa harri jasotze igual, momentu honetan. Horrek ez da hona izan, igual dator urterako pentsagukot, eta segun zerrein. Ez, txapel bat urbila hoi ikusten bozu, edo zu, bai, urbila usala zela harritik, aizkorati paino. Igual, nahiz da guztau egixa igual aizkori, ez dakit. Erabaki batzu diba, momentu hartu zuzunak eta datorrena, eta holan ikesten dabe bai, ez? Bueno, eta gero ez dela betirako, gero puntu batean zantzakizu ben, gaizkoran zentratuko naiz. Gure basiko gara esaten, Carmela izazola, bai, aizkolari, Ez da beharrezkoa. Egia da, ez? Kum laude hori exigitzen jakula igual nesko, edo guk geuk egiten dugula hori, ez da? Ez mediokritate edo kaskarkeri hori ez dugula ontzat ematen, eta ez, izen behar dugu onenak eta perfektuenak. Eta danak dugu, modalidad horretan, danak. Abesten jakin behuzu, eske goixen bilen erda danak. Eta ez, zudakizu kantatzen zudakizun, eta punto pelota, oza, nik ez du zer esango. Zui begartatzakatzuen, eskak? Bai. Nik atzo justu ukinun krisi bat horrekin, gitarra jotzen hau nintzen, eta esan nun, eske ez naiz gitarriz, ez dakit ez zer egit, jasi nintzen hola, Nola... Domino destruktiboan, ti. Nola kontrolatu burua, Buruak be eragiten dutzu, zuri. Nitzako gauzari gatxena presinu eruti da. Aurten konturetunaz jani nau. Psikologikamente jani nau, terapian hasi berri zenaz. Karo, txapeldun basa ez? Ja bain iru txapeldoko zuen, 10 txapeldoko zuen urtien, dozena txapel baino geixek irabazto zuzenien, urrengo urtien, demostra biozu zu txapeldun basaila. Jarraitu biozu. Eta da, mierda. Osa, zeba. Osa, lehen gumbe bai, justo erakustaldi bat geunken, eta atzo jokatu nahan txapelketa bat, ezta? Eta neska horren kontra neuken erakustaldixe. Eta bisoken gandu zen, 2 minutuen 17 jaso aldi. Eta txapelketi izan, handik aste betera barkatu. Eta esan nahan, aitak esosten, bueno, Carmele, ia zerren biozun, aste bete gatzen da, ze entrenamentu, eta esan nahan, oza, ezin azjun ondo pasatzera. Oza, derrigor irabazi diot. Segaitik. Eta gero egixe da ez, txapeldun bati deitotzi gauza danetarako bai, oza, hor da bai ez dakit, gatazka hori, baina da, behin da barriro erakutzi bierra, zoze gaiik irabazio zule txapela. Eta bai ikusiot, jenti zema posten dan, igual ez tozun irabazten be bai. Eta hori aldi da, geixen mindu nahuena. Gentie postu ez tozun irabazten? Bai, edo, toma, bestik irabazi da moduen, edo, ja, klaro, eskezuke, ja, dan irabazio, asko irabazio zu, edo badara izuz txapelo batzuk, orduan, behitu, ez hain nabe, beste atzu petorri di eta bada izondo. Jo, eske musikan moduen, eske dana ikuste dut dinote antzeko. Horrek emozte, igual, minik haundixen, ez dakit mine dan, baina, eta gero dana nahi dugu. Nahi dugu garri jasotzen, nahi dugu aizkora, nahi dugu pentatuloien, nahi dugu ingudien, nahi dugu bestia, eta ez, tia. Kasi berdu ondo pastan. Bai, eta esan jo, ni nahi disfrutatzera junbe, bai. Orduan, urtengo iraien, pentatuloi eta gero oso txartu pasanoan, bai, psikologikamente eta fizikamente. Osa, guztot ez nahuela prest proba hori etxeko, txapelketa hori jokatzeko, baina, bueno, izan da mona onda neuen, banak isen ingo nabala, harina do berandua. Baina ez, hori gustora zau esan momentu hori, hau da nire momentu, ez zan nire momentue. Eta esan behukar, zer nahi oso? Bueno, terapian dauta beste, eta nahi deskantzue. Dukaz azte buru danak hartute normalien, erakustaldi txekin dauta beste, orduan ba, bueno. Gainera barkatu moztea, baina gainerazuk ontaz gain beste lan bat daukazu. Bai, bueno, erabaki batzutu bai hartu joaz. Bale, nik ezagutu zintu danean, mintzat beste lan bat zenekan ere. Bai, ja, justo, azte honetan, ja. Bukatu da. Bai, etapa di, bizitzak etapa daukez, eta, bueno, ikusiope bai ez, igual ez da niri geixen betetzen abena edo ez, holan ikesten da, bai. Eta lehen gora hueltaute, hori, esanan, zer nahi osuta? Deskantzu nahiot. Bueno, deskantzu nahiot, baina nahiot
bai, kirola egin jarraitu, nituaz erakustadesek eta txapelketa batzu, harri jasotzeko kein. Eta esan, bueno, eskori alde batera laga. Hementek eta urtia amaitu arte, zure aiskorako txapelketak amaitu die. Jazta. Aiskora erakustalde batzutan edo bai, edo Bizkaiko txapelketi bada, bale? Igual ez da bain beste maila, baina bestela itxalo batera. Eta alo batera lagata duket. Orduan bai oldu jataz galderak, ez? Zagatik ezajun txerpara, zagatik ezajun mungiako txapelketara. Ba ez, nipo bai erabaki biot, nire deskantzuen osdan. Tizan da, hau, iraietik abendure, aiskoraik ez. Azalpenak eman biharra, eta igual zeure buruei be. Bebai, eta erakutzi berra, ez nazkun ze gainera Bizkaiko harri jasotze txapelketi ukiot. Horrek gauza, ez di ezer da dana di momentu aldi berien, ez? Ez dakit. Eta bueno, bintzen hor preokupatzen da. Akoratzen da. Ez da desagertu nazela, orduan. Dana deukit, gauza danen moduen, Baina, beldurra maten du, ez egoteak askotan, hori. Jendea zutaz azteko beldurra edo, nik bintzat, bai sentitu etela olako zerbait, askotan denbora guztian, gure kasuan zerbait berria ateatzen egon behar hori horregoteko, edo leko guztietan agertze hori edo, eta igual hemen ere pasako zitzaizun, ez? Zagatik ez da hemen egon. Beti justifikazio bat euki behar dezu, ez? Bai, hori da. Alde hona duke, ez? Bintzat, non akordau da, espasan akordauko, ez alako akordauko, eta ja, astu nabe. Eta akordau dinen, akordau delako, eta galdetu estelako. Ez da erreza. Enaz akorotan, bai, ja pasada denpora, bai, olimpiadatan haue Simon Biles, bai, utzin zauen, buruko osasuna. Bai, eta kristola revuelo egon zan horregaitik, bai, eta, claro, da, la número 1, eta berak be, igual presiñoa gazta, igual, dino, eske, tranquil bai gure bizi. Eta horrek igual lagundukotzo beste atleta profesional askori, bai. Momentu batzutan, deskantzo bin, berda? Deskantzon bida kontu da, bai, gero emakume baten, segun zeintzu dien zure bizitako planak eta bai asko aldatzen da. Osa, nik esatot hau da nire momentue. Ni badakit urte batzutara ni amana zen momentuteko diziten mana segunen baten, nik harri jasotzizto barriro probauko. Normalin ama izen dienak gero harri jasotzera azti bueltoko, pertsona bakarran, emakume bakarra ezagutzot bueltau dana. Orduan nipa izatut hau da momentue. Niretzako bizitan arlo danetan, gauzarik gatxena, zaiena da, neurrexe hartzia. No sartzutezu neurrexe. Nik hartu noten iraien, 1000 erakustalde inoztian, eta nire burueia kokoteraino ikusen da nien, eta nire inguruko ikusen nien nien. Eta ez ozten ninkar, gelditu. Ez? Eta, osan neurrexe hartzi da bizitzan. Bai lan nahi, bai afizinuei, bai danien. Nitzako katxena hori da. Pasako neuke, atzalde guztixa zuen zuten, benetan, oso interesgarrixa. Izuten ari da, ontxe, izeingo dugu zutaz zeharka, podcast bati buruz itzeingo dugulako, eta badakite bertan izan zarela. Andrea Aramuru hementxe dugu, gaur betorrekako Andrea. Bai. Eta zegaie kirola. Nei gimnasiko irakasle batek behin esan ziten, justo hor nera bezaron. Andrea, afeminatzen nahi baino txarra ezela eta ni. A ber, Jesus, hoi txarra alda, eskenik kristo trauma dauzket. Nipe bai, Zaitik gimnasiako irakasleaken, bai. Ne gimnasiako irakasle. Etako batek. Eske danak, bueno. Eske, kizazte, bai. Torriz naiz podcastan Eske, gimnasiako irakaslei buruz azten bagara berbetan. Igual gaia izen leike, ez? Beste kapitulako horrekorako badala, horrekotan odeko gure. Igual horregatik ez zaigu asko gustatzen kirola, eta ez da broma, ez? Txikitatik gaizki... Harreman txarra eraiki deulako horren inguru. Bueno, kirolari gaitxun podcasta, zuk ezautzezu, Mai Garmendia eta Neurkiri daude proiektu honen atzen. Eta, bueno, kirolan inguruko podcast bada, kirolarik ardatz ditun podcasta. Ezautu zien elkar Euskadi Irratin, pandemin. Eta, bueno, hartu zuen erreferentzi bezala, Madrilen izeneko el patio izeneko Madrilgo podcast bat, baina hau da bakarrik futbolaren inguruko podcasta. Orduan hauek pauso bat gehiago eman, eta, bueno, kirol guztik hartze dituzte bertan, gainez jakintza asko daukie, kirolan ingurun eta emakumezko kirolaren ingurun baita. Zatik, anoi nik uste, edabiden aldetio oso gaizki itxen hauzo zer dela. Ez dakiz eiritzeok ezun zu, baina bota lasai. Ez danetik dago, oza, dinot. Ez nazartuko horretan. Baina, bueno, askotan, espazio mainstreametan edo, nik uste emakumezko kirolarik azten ditxeula, eta gero ja kirola bea balima da, ez balma futbola, edo ez balma eskibaloia, eskubaloia, bestean akoria egitzen dela atzatzen, baina bueno, sartuko zatekan. Eta zuzemu sentitzu zinen podcast hortan?
Ondo, hanek hilabete batzuk aurretik josten gararako entrevista bat, gainera portan epin ninun, eta zen zan, nire amonak esun aukerarek izan, eta orain da nire momentua edo gainera eskuatekin, eta oso, ostra, impacteuta da nahi ninu momentu horretan orduan, gero podcastien oso ondo, etxera urbeldu zian, oso jatorra di horrepe bai. Eta bueno, nik pentsatot, barkatu, igual zuez jako zagozako, baina ez da bela inok entzuten. Orduan egin tranquildo. Zaten, venga. Hau da, gura, zera gauza bat, eta inok ez da, lasaitu jena beste lehena, hau beste inok entzuteko, Baguk entzun dugu. Orduan horrek lasaitu jena, orduan horrekin oso du. Besarkada bat, biei, Bai. Estimaten ditugu bisak, Ane eta Maia. Bueno, hanek esan ziten, behak uste dola, emakumezko kirolarik oso guztua sentitzeiela, bueno, ire igual pixkat txarra izan daik esatea emakumezko kirolarik, oza, azpimarratu barra generoa hor, baina, bueno. Normalen oso eroso sentitzeiela, igual ez dilako epaituk sentitzen, igual beste lekun baten, igual gizonezkon arten sentitzezulako urduritasun bat edo, eta galdetu genion baita ere anei, ea beak ze ikasi duen esperientzia hontan. Eta egoera ez dan berdina duela 10 urtekoakin alderatuta, egunero borrokatu biharra dola. Despistatzen bali magea beti dola zerro betu eta beti dola atzea hueltatzeko arrisku hori. Orduan eguneroko borroka bat dela hau eta denon laguntza da denon implikazioa bihar dela kirolian ere, gizarte osoan bezala, berdintasun batea iristeko. Oida, ikusgarritasunez garrantzitsu edan, ez da, 18 kirolari pasadi lehenengo denboraldi, noitakoa da Miriam Arrillaga, eta beak esaten du, eta nik uste zueire pasa izan zaizuela emakume musikarizaten egin, jaialdi askota izan dela gonbidatue, kartelen jartzeko bakarri, auta hau egon die. Beste leku batzutan, bai sentitu ala oso respetatu baino, nik uste hori nahiko nabarmena izaten dela, ez? Bai, izaten da. Askotan hola esplizituki esaten dizute zuzeala karteleko emakumea, eta hola, emakume zeharako zaudela hor, eta bueno, hori zenbateraino dan ere hola esatea behintzat pixkat mingarria. Bueno, hemendik gomendioa ikusi kirolari gaitxun eta entzun podcasta, aste hartetan Spotify eta ostiraletan bideo podcast modun. Eta hemendik gure babesik handina, anei eta mairi eta holako proiektu noski. Beste 18 eta latera bar dituzte guain, bigarren denboraldin, eta naiz zirratekin fitxaude orduan, bueno, ez da seinale txarra, itxo. Ez ondo, oso interesgarria, kirolari gaitun podcasta. Andrea, eskerrik asko. Ez da zer. Carmele, mila esker. Zuei. Plazerra ondixi izan da, eta esan dakoa, egongo gineke hemen, zurekin, ez dakit, orduak eta orduak zuen zuten. Plazerra ondia izan da. Eskerrik asko. Lore, Ainhoa. urrengora. Esan minutzen da, torren asterarte dira, torren asterarte ez da izango. Ama bostegun barro gongo gara. Vale. Hola, eskerrik asko zuri bai. Eta zuei danoi, mila esker, hortxe egoteagatik, entzutegatik eta ikustegatik. Agur. Aio. Zure musika